Esle da Euskadiko software libreko enpresen elkartea. Eta sortu ginean ja duela 17 urte, 2005 urtean. Gasteizen sortu ginean, 17 enpresa batu ginean, eta gaur egun ja bagaude 30-tik gora. Lan egiten dugula softwarearekin eta software askea dela. Eta gaur egun ja ez bakarrik softwarea da, ekosistema da, datu irekiak, dira hardware irekia, ezaguera irekia, teknologia irekiak orokorrean. Eta horrek bultzatzen pixka bat berrikuntza, digitalizazioa eta software garapena beste enpresa guztiei zabaldu nahian, sektore ezberdinetako enpresei. Nekazaritzatik hasita, industriara o zerbitzu aurreratuei. Software libreari esker, kodigoa dakasunez, egin dezakezu deitzen dena lokalizatu, hau da, gure kasuan, euskeraz ipini, ero beste hizkuntza gutxitu batzuetan, galeseraz, bretoneraz, o edozein hizkuntzatan. Beste software itxian ezin duzuna egin, beti zaude menpe, ea noiz jabeak erabakitzen duen software hori euskeraz ipintzea. Errekurso aldetik, gero beste kontua da erabiltzea, baina nik uste dut errekurso asko ipini direla euskeraz beste modu baten ezinezkoak izango liatekenak. Eta badaude ez bakarrik software libreko enpresen elkartea, baita ere erabiltzaileen elkarte batzu daude, eta horiek ere bultzatzen ari dira, bai jokoak o bai eguneroko bizitzan erabiltzen dugun software hori euskeratzen. Eta ematen du baliabideak, behar ditugun baliabideak. Hor uste dut asko aurreratu dela, eta azkenengo urteetan bai eta adimen artifizialean eta halako teknologi esker, nik uste dut euskararen presentzia nahiko ona dela gure mailarako, gure tamainarako. Nik uste hori dela pixka bat, nola guk eleanitza garen, euskaldunok moldatzen gara gazteleraz, frantsesez eta beste hizkuntza batzuetan, askotan ez gara jabetzen ze garrantzia duen detaile txiki hori euskaratzearena gero gure presentzia handitzeko eta emateko gutxienez garenak garela. Munduan dauzen eragile handiak teknologian erabakiak hartzen dute segun eta zenbat erabiltzaile euskaldun dauden. Guk euskaldunok ez badugu erabiltzen softwarea mugikorrak euskara esango dute, ez dakit Googleen, Amazonen, halako erraldoietan, ze euskaldun gutxi daude zarean. Eta ez gara ingutxi, ez gara asko, baina ez gara ingutxi. Kodezintaz da enpresa bat baita ere software librearekin lan egiten duela enpresen eta zerbitzuen digitalizazioan laguntzen, batez ere internet munduan lan egiten dugu, gu ere oindala 20 urte sortu ginean eta gara 21 lagun, eta saiatzen gara pixkat gure euskal ikuspuntutik ere laguntzen enpresei digitalizazio bide horietan eta gure inventuak eta gure softwareak ere ateratzen mundura euskeraz ateratzen dugu, lan egiten dugu, kodea eta lenguai universalean dijoa, baina baita ere hemen arrakasta duten produktuak Euskal Herritik mundura zabaltzeko asmoarekin egiten ditugu. Kodezinta sensorrera hori izan, baldin bagara software librea aprobetxatuz beste hizkuntza batera euskerara lokalizatzera, hor asko irabazita daukagu eta ezaguera bat eta teknologia bat menperatzen dugu, eta hortik sortu ginean. Azkenengo 3 urteetan, behintzat euskal munduan egunean jokoa nahiko ezaguna eginda, eta dagoeneko 180.000 pertsona jokatu dute denboraldi baten bestean egunean beinen, eta pozgarria da, esan nahi du, euskeraz ere eduki dezakegula produktuak, gure ez bakarrik enpresetan, industrian, baizik eta gure aisialdian ere erabiltzeko. Azkenean telefonoan oso aplikazio gutxi izaten ditugu, eta horietako bat behintzat 180.000 euskaldunen telefonoetan hor egonda, eta gu pozik gaude. Bada, kuriosoa, egunean behinen jokalarien artean ere bakarrik eguneko
25 inguru daka telefonoa euskeratuta. Gure enpresak nazioartean daude, askok saltzen dute, 80 baino gehiago kanpoan dakate baita ere enpresak kanpoan. Hizkuntza kudeaketa hori ez da erreza. Oztopak hortik egon daitezke oztopoak, baina gaur egunean esan dugun bezala, kudea daitekela, uste dut, egon daitekela erabiltzaileak bereien softwarea, beraien dokumentazioa euskeraz dakatena, eta enpresa berak baldin badaka Txekian, o Estatu Batuetan, o Mexikon, o Txinan delegaritza, hangoak lan egingo dute, o txineraz, o inglesez, software eta dato berdinen gainean. Orduan, gero eta errezagoa da, eta baita ere adimen artifizial eta itzulpengintza automatikoari esker, gero eta errezagoa dalakoan itzulpen horiek egitea eta bakoitza bere hizkuntzan lokalizatuta, alde batetik kontzientziazioa, bestetik hau pixkat areagotzea, eskakizuna eta indartzea lobby nahi baduzu hitza erabiltzea egiteko hornitzaileekin, eta bestetik geure artean ere soluzio berriak eta elkarlanean guk software librean, eta edozein tokitan ez, badakagu ohitura auzolana egiteko eta gauzak amankomunen egiteko, eta nik uste dut Indeusek ere lagundu dezakela horretan. Ikusten ari gara, Indeus ekimenean enpresa ezberdinak batzen ari dira eta amankomunean ipintzen beraien arazoak eta irtenbideak, soluzioak ere elkarrekin topatzea asko errazagoa da. Uste dut euskara balioa eman dezakela gure enpresei, bai kohesioa aldetik, nortasun berri bat emate aldetik, badaude hor faktore batzuk, ez bakarrik gure barnean, gure nortasuna, gure identitatea enpresa bezala adierazteko, baizik eta ere kanpoan irudia eta badaude enpresa euskaldun batzuk hori bultzatzen eta erabiltzen ari direna. Gure baske industri hori eslogan bezala hartu daiteke, baita ere errealitate bati erantzuten di. Aurkezten zara munduan euskalduna eta segunez euskeraz lan egitearen balioarekin. Desberdintzen zaitu munduan zehar dagoen aukera anitz horretan zure nortasun bereizgarri propio batekin.